Ikerbaks eta B3ko ospe handiko ikertzaileek ekimen berritzaile batean parte hartuko dute. Euskal ikastetxetara komunitate zientifikoaren errealitatea hurbildu eta batxilergoko ikasleen artean ikerketaren aldeko bokazioak pizteko asmoz. Haien helburua ez da izango norberaren ikerketa ildoa zeheka azaltzea, baizik eta ikerketa karrera aukeratzeko zergatiak igortzea eta zientziari buruzko ikusmolde itzuragabetuei aurre egitea. Training Caravan ikertzaileak gelan izendapenaz bataiatutako proiektu hau Isabel Zela Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailburuak aurkeztu du. Ikerbaks eta B3rekin martxan jarriko dute ekimen hau, ekimen honi esker 50 ikastetxeetako 1000 ikaslek elkar lanean ari diren, Euskadin lanean ari diren punta-puntako ikertzaileak beren geletan izango dituzte zuzenean esku-eskura. Haiekin hitz egiteko eta zientziari eta ikerketari bultzada handi bat emateko. Guztira, ordu eta erdi inguruko 30 bat hitzaldi antolatuko dira urtarrilaren 17tik apirilaren 15 bitartean. Dendenak ingelesez. Helburua ez da izango inondik ere ikerketa lerroak zeheka azaltzea. Aukera hau hautatzeko zergatiak ezagutaraztea baizik.